aldaren ekintza berria miarritzen Airbnb plataforman hiru zur egiten ari diren etxeen okupazioarekin hirugarrena jada. Arratsalde honetan gaurkoan Silaba txapelketaren finalari begira jarriko gara, protagonistekin hitz egin dugu, asteragoaz. Hirugarren okupazioa zazpi astetan oraingontan miarritzen. Aldak erregistro zenbakirik gabeko turismorako etxe bizitzen aurkako borrokarekin jarraitzen du. Hornituriko etxe bizitza turistikoa urte osoan alokatua dena eta ez du erregistro zenbakirik. Legez, berez, 2017 geroztik Frantsia estatuan behartuak dira alokatzen dute diren etxe bizitza guztietan erregistro zenbakirik bat izatea. Okupazioaren bigarren egunean polizia agertu da jabearekin eta egoera legeztatzen duen arte ez direla joanen esan diote. Aste arte hontan eta arratsaldean bertan erregularizazioa egin du jabeak. Torri naizola pixkat nire sustengoa emaiteko eta justu biginen barnean eta jabea etorri da, oso bortitza eta ez dugu atea ideki eta gero poliziarekin gero hitz egin dugu eta galdegin ditugu frogak ja ikusteko ja baita espada egiten zituzten ja behar zena holako apartamenduak hola alokatzeko. C'est en règle et c'est enregistré Egina da joan gara herriko etxera oraindik ez dut ziurtagiria erregistroa egiten ari delako, esan du jabeak. Aldak okupatzen duen etxe bizitza ez da menturara hautatu. Da batik erregistro zenbakia, herriko etxean emaiten duzuna, eta bestetik, erabilpen aldaketa arrangaitu, etxe bizitza urte osoan alokatzen duzun etxe bizitza bilakatzea turismoari, soilik turismoari dedikatua. Ba, jabe honek baitu bost etxe bizitza, bostetan ez dago ez zuen erregistro zenbakirik eta Baionakoan demagun ez zuen aldaketa hori egina. Airbnb motako plataformek Ipar Euskal Herrian agerian uzten dituzten horrelako milaka iruzur kasuri bukaera bat eman behar zaiola dio aldak. Airbnb legalitatean dago ez bakarrik Parisen, Parisen adibide bat eman da isun 8 milioi euroko isun hori emanez, ez dena normala da beste lekuetan ez berdina izaitzea eta horregia dena herriko etxeak herriko etxe batek baduela poderea naizan ezkero prozedura bat irekitzea herriko Airbnbren kontra ez baino badu legea respetatzen. Ipar Euskal Herriko etxe bizitzen 21% bigarren egoitzak dira, etengabe handitzen ari den zifra da, eta etengabe emendatzen ari dira ere interneteko plataformetako iragarkiak. Edo zen etxe bizitza baduzularik alokatzean, baduzu zerga bat ordaindu behar, etxe bizitza hori ja komertziala bilakatzen da, ez da gehiago bizitoki bat. Orduan normala da erregistro zenbaki bat izatea, normala da arautzea, eta Airbnbk ez errespetatzea hori bai ez dela onargarria. Egoera jasan ezina dela salatzen dute eta geroz eta herritar gehiago jartzen dira aldarekin harremanetan, euren etxeetatik kanporatuak direla salatuz edota etxeak erosteko dituzten zailtasunen ondorioz. Geroz eta pisu handiago hartu duen arazoa hain zuzen. Haini biarriztaja naiz sortzez, ama ere biarriztaja, familia biarriztaja, beti hemen biziza naiz, aurrak ditut, hiru aurrak, helduak orain, familia dituztenak ere horiek biarritzen sortua eta ezin dira biarritzen bizi. Gazte gehien bezala biarritzen, ezin dira gehiago hemen bizi eta hori ez da bat ere normala, pasatzen dela olako apartamenduak etxe bizitza kanpoko jendea etortzea hola eta presio hortan saltzea bai etxe bizitza ezin da. Gai honen inguruan jabeari galdetuta. Zergatik ez dugun alokairu tradizionala hautatzen? Ba, legeak geroz eta gehiago babesten dituelako alokairuan daudenei eta ez alokatzen dugunoi, dio. Ez badute ordaintzen lasai daude, badakite etzaiela ezer gertatuko. Et vous n'avez plus aucun moyen de récupérer votre argent. Airbnb erakustea ba ez zinduela nahi duena eta egin ez dagoela lagiaren gainetik. Eta gero beste sede bat baduguna, bai, gure eta astapenetik erreten duguna, da konpensazio sistema martxan jartzea Ipar Euskal Herri guztiari begira,
konpensazio sistema horrek albidetzen du parke lokatibo pribatuan, ba, etxe bizitza gehiago jartzea izatea. Nonbaiten, jabe batek jartzen baren badu Airbnb-n edo beste horrelako plataforma batean, etxe bizitza, ornituriko etxe bizitza bat alokatzen, horren trukean, jarri behar du etxe bizitza, beste etxe bizitza bat parte lokatiboa urte osorako. Okupazioak bere fruituak eman ditu, izan ere jabeak bost etxe bizitzak erregistratu ditu jada, eta aldak okupazioa amaitutzat jo du. Iritsi da Xilaba txapelketa amaierara eta final handia jokatuko da larumatuntan Donibane Lohizuneko jaialaian. Sei bertsolari, Amets Arzailu Santia, Udei Barroso Gomila, Maialen Arzailu Santia, Miren Artetxe Sarasola, Maian Etxoperen Airibarren eta Patxi Iriak Iribarren. Guztiak, izan ziren prentxaurrekoan, Miren Artetxe Salbu, jada burua larun batean jarrita alik eta saio borobilena lortzeko xedez. Lehenean sartzeak kostatu zitzaidan, pixkate berri duen indarrak hartu, baina egia da lehen saioarekin azkenean gustora gelditu nintzela, naiztan ere beldurrekin joan nintzen, eta horrek indarra eman zidan bigarren saiorako. Eta bigarren saioarekin gustora galditu nintzen ez, espero dut indarra emango diala finalerako. Azkenean, holtzan zaudenean eta bertsoz bertso ari zarelarik, ba, nik behintzat ez dut hainbeste pentsatzen zenbat pasako diren zenbat ez, hor arik eta egitera noa alik eta ongien, eta uste dut, ba, aski kontzentratuta joan zaizkidala orain arteko saioak, eta alas egin egin nuke. Bai, bo, lehen aldiz finalean egotak badu urduritasun puntu hori ez, ez gara inoiz aritu, edo naiz ni behintzat inoiz aritu hain plaza haundian, pentsatzen dut publiko handetik eta jendetxoa izanen dela, orduan urduritasun puntu batek hartzen du, baina aldi berean nik badu sensazioa ez duela deus galtzeko, nire helbururik haundiena finalean sartzea bera zen, orduan hemendik aurrera ba, dena dut irabazteko, eta saiatu nahiko nuke gozatzen, eta saio politu bat egiten. Bistan da, Maianetan niretzat lehen aldia izanen da, oraintxe bi hitz egiten ginituen, eta ea bai bera baini gozatzera helduko giren. Bala, bertxotan aritzea dena den niretzat, plazer bat izanen da ofiziotan, ofizio batean ametxekin balima naiz, ba, kontentago. Ohitura edo usaiak gutitutalako, olako bertxolariekin aritzeko. Eta, ara, beharko dugu mementoan gozatu eta aldena egin. Txapelketak badu puntuazio bat, badu bukaren emaitza bat, badu txapeldun bat, badu sailkapen bat, baina batez ere gure buruaren aurkako eta aldeko lehia hortan jokatzen da. Finala, eta bersoa ez zure burua aurkitzea zerbait alba da polita, gogoan gelditu litekena, ustea, momentu bat sortzea hor, bapateko tasun horrek duen berezitasun hortan. Bon, orduan, barne lehia hortan batez ere jokatuko dut, eta gero kanpo lehian, ba, ea nun uste nauen horrek, baina nik uste dut, ba, bueno, denak azkenean bakoitza bere proiektu personaletik eta proiektu kolektibotik ari garela hemen ez, iparraldeko txabelketan bestetan bezain bat edo gehiago, euskararen lurretik, kulturaren lurretik. Txapelketa trinkoagoa izan da urten egoerak urrela eskatuta, 8 saio denera, 24 parte hartzaile. Eta finalean, Andoni Iturrioz izanen da, irabazelari txapela jarriko diona. Hasi nintzala nik kanpoan, era 11 hilabete nituela, eraman ziaten kanpora, eta itzuli nintzen eskualerrira 62 urtekin. Eta orduan ba, oroitzen naiz, Parisen, aita espartinak egiten, lantegi txiki bat kontatu zuen, eta espartinak egiten ari zen, eta txirrita, senpelar, bertsuak denak buruz kantatzen zituen, eta niri gustatzen zidan. Eta gainera, maiz esaten duten bezala, erraiten duten bezala, kampuan bizi diren eskualdunak behar ba hemengo eskualdunak baino gehiago maite dute herria, eskultura eta hizkuntza. Eta hori gertatu zait niri, bertsutan ere. Finalaren plaza aldatuta, Baionatik Donibane Lohizunera buelta. Tokiak badu eragina, beti badu eragina, gero egia da toki aldaketa, baina ni oroitzen naiz behintzat lehen finala 2008ko hemen Donibanen egin zela, orduan atzera itzultzea da. Bai, tokiak beti du eragina,
Nik uste dut jaialai leku ona dela, ez da loka bezain handia, baina sartzen da jendea, eta nik uste dut gainera niretzat Hendaiatik behintzat hurbilago gelditzen da, eta etxekoago egiten zait, eta nik uste dut nago Donibane erekin bai. Bai, ni aukautatu banu, bai honan izan entzen, baina Donibane Lohizunen da, nik ez dut txekula kantatu da Donibaleko jaialaien, baina bailen finaletan ikusle bezala hor nintzen, biztan da, jendez betetzen balin bada, edo jende multzo bat biltzen balin bada, pentsatzen dut plaza edeja izanen dela eta gozatu beharko dela. Azkenean, pixka talde giro hori badugula, gure artean eta holtzara igotzean, ba sentitzen dugula hori, ez? Bertxotan aritzeko kideekin ere, ba elkarrezagutzia lagungarri izaiten da, maiz, eta egiarran, bai horrek laguntzen du, elkarrezagutzeak, baina ez du guzia egiten, eta azkenean, egunean berean, ba ariketaz ariketa eta bertxorik bertxo joan behar da, talde honekin, ba, gustora inen dugu bertxotan, bi berri ere edo sekulan finalean aritu gabeko bi bertxolari ere badaude, eta denekin osatuko dugu, alik eta finalik onena. Baionara ere Donibanetik joan ginen, eta ni oroitzen naiz, ba, hasieratik nago Silaban, eta orduan hemen izan ziren lehen bi finalak, aski oroitzapen onak ditut, eta bueno, berriz itzultzeak, ba, oroitzapen aietara ekarri nago. Eta gero uste dut, Baiona noski garrantzitsua dela iparraldean simbolikoki euskararen plaza Baiona izatea ere garrantzitsua da, baina ez Baiona bakarrik, eta orduan, bueno, herri-zerri eta pixka bat itinerantea izatea ez dut gaizki gusten, Euskal Herriko finala ere mugitu da lekuz, eta zerraitik ez beste txapelgetetako final lekuak. Silabarekin abaituko dugu gaurko saioa, bihar jaieguna, beraz ikusentzuleok ostiralerarte.